abenduaren 15ean Bilbon jokatuko den finalean kantatuko daren 8 bertsolariak. Gaurko irabazlea zuzenean pasauko da finalera. Gainerakoek sailkapenaren arabera edukiko dabe finalean kantetako aukera. Daba egiteko ninaz hain abila, horretan urtetan jat plater borobila, baina obabazoaz bi arrutzen bila, obe urteko jatzuagian tortila, obe urteko jatzuagian tortila. Antza ematen nabil, kristoren matraka, ta behingoz isiltzeko egin dit zarata. Euskara ikasteko aukera aparta, zu belarri presteta, ni berriz naiz txapa, zu belarri presteta. Nigaz eukiko gozuz, aukera ugari. Fabeletan kabizku, aita egon adi. Lanean jardun geinke, forma emoten ari. Gure harremanaitan,